Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Kaixo, gaurkoan Zaraitzu ibarrera gerturatuko gara. Batetik Otsagi herria ezagutuko dugu. Eta bestetik Zaraitzu ibarreko Itzaltzu herrira joanen gara. Bertan, kondaira polit bat entzunen dugu. Etorri nahi duzu, Goazen! Zaraitzu ibarra ekialdeko Pirineotan kokatzen da. 2019 metrorekin hori mendia da nagusi. Banaketa administratibo zaharren arabera, Zaraitzu ibarra izateaz gain unibertsitate ere bada. Hau da, unitate bat legez osatzen duten herrien multzoa. Gaurko Nafarroa saioa Aldegaina Kinoian kokatuko dugu. Otsagabia eta Itzaltzu herrietan hain zuzen ere. Joseba, Otsagiko plazan. Apa, hemen gaude, ezta? Bai da. Non gaude? Otsagiko plazan, bai, baina zergatik bildu gara hemen? Otsagiko plaza beti izan da, umeen tokilekua ez, hemen badugu parkea, beti txikitatik hemen. Gero nabarmendu beharra ere, festetan, hemen izaten dela giroa ez, tabernas dena tokia jartzen da hemen, txonda, eta gero ere esan beharko ez, dantzariak hemen dantzatzen dutela, edo egiten dutela bere... Dutela edo duzuela? Bueno, hori, dugula ekitaldia, dantzariak, erraldoiak eta kanpotik etortzen diren hainbat ekimen, atarratzatik ere adibidez etortzen dira dantzariak eta hemen ez egiten da dena. Hemen Otsagin dantza bereziagoa dituzu, ez? Badaude, dira makildantzak. Ah, bale. Hemen, bai. Makildantzak dira, eta badaude 4 makildantza, gero dago zapi dantza, el pañuelo, deitzen zaiona, zapi dantza, eta gero da, juten garenan leku batetik bestera, kaljira, pasakai hori, pasakaiez. Eta gero, azkeneko dantza, jota. Dantzatzen dugula hori, gaude taldean 9, 8 dantzari eta bobo. Dela, dantzarien pertsonaia, ikurra. Doa bere... Otsagiko pertsonaia da. Hori. Bale, eta dantzariek dantzatzen duzue edo bera... Dantzariek dantzatu eta lehen, deitzen zitzaion bobo, egoten zelako, haciendo el bobo, no? Hemen, baina duela, un urte edo gehiago. Orain izan bere personalidade da pixkat formalago, badago dantzariekin ratu guztian dena ongi jutea, makilen bat apurtzen bada aldatzea, ez dago igual jendearekin zirikatzen edo hori. Baizik eta dantzariak babesten hori, eta ikusten ongi dena joaten dela, dantzatzen dugu, deitzen dugu, el kuadro. Dantzatzen dugu bilaretan, hori binaka bakoitza bere bikotarekin, eta dena zuzen joatea, eta hori. Bai duela, boboak bere dantza dela zapidantza, jartzen duela kareta bat, eta hor juten dela jendarekin porra bat ere du eta jotzen eta... Otsagiko makildantzak, baina hemen Zaraitzun, bada ere oso ezaguna den beste... Jaurrietan, Axuri beltza, Axuri beltza dantza jaurrietakoa. Jaurrietakoa, hori da, Eta hor ere bada dantza taldea suposatzen du? Han daude hori konposatzen dute neskak. Hori zamarezun zera, Axuri beltza gehienetan neskak izaten dira. Hemen mutilak, igual orain jungo era neskak animatzen diren, hori, dantzatzeko, baina beti danik hemen mutilak izan dira. Erraldoiak ere esan duzu hemen ibiltzen direla, badituzu erraldoiak ere lau erraldoi. Lau erraldoi? Bai. Badegu hemengo Zaraitzuko neska eta mutila, direla hemengo baditu jantzi tipikoak, hemengo lehengo jantzi tipikoak erabiltzen zirenak, eta gero hartzaina eta hartzain neska. Hemen nola ibili den ere asko hartzainak, hartzainak eta ibili diren, Eta azkeneko kontu bat, Saltxero Xaujar ikusten zaitut, eta oso mugitu ere zu bateria jolea zara. Bai. Ez? Bai. Delio taldeko bateria jolea. Bai, hori da. Hori ere bagenekien. Aiba. Bai. Igaro da jala denbora, ezagutu ginen hau hartan
bueno, ni eta uste taldekia ez genuela espero, porque konfinamenduan aterata. No sé, ni ez nuen sortzen da konfinamenduan. Claro, bai, hasi ginen konfinamendu aurretik ensaiatzen eta hortan, baina, claro, justo martxoan... Claro, bai, itxi gintuzten, bai. Eta zer egin, eta gero, hasi ginen diska prestatzen, eta... Baina, bazabiltzat, jotzen? Bai. Nere aritu zineten. Atortxu nere. Bai, hori izan da... Gogotxu? Bai. Bueno, pues horri Nahiko ondo hori da. Hemengoa ez du gabe, Joseba? Bai, ni hemengoa, vamos. Bai, hori bai. Eskerrik asko, Joseba. Bai, zuei, ni esker, bai. Ze poza ematen duen herrian bertan lan egin eta herrian bizitzeko aukera duten gazteak badaudela jakiteak. Herria maite eta herriarekiko konpromesua dagoela nabaritzen da Josebaren hitzetan. Mugitu gaitezen orain erdigunetik eta ea zer ikusten dugun. Izaskun eta olatz eta Izaskun. Otxagabean gaude. Otxagabeiko biztanleak biak. Zu ja baitare. Zarauztarra, baina hemen Otxagabin bizi zarena, ezta? Otxagabia. Zer esan behar dugu? Otxagabia. Bueno, berez izena Otxagabia da. Lehen bere garaian esaten zen euskeraz Otxagi zela eta gaztelaniaz Otxagabia. Baina, berez izena euskaratik dator eta Otxagabia da. Bale. Otxagabian zenbat biztanle zaudete gaur egun? Rodatuta edo 500 inguru. Baina bizi neguan azetartez eta 300 inguru edo... Bale, baina Otxagabia izena, eta nondik dator Otxagabi izen hori? Otxagabia izena dator, euskaratik dator, eta esan nahi duena da otxoen kabia. Eta horren irudi da, herriko armarria ez, herriak berez ez dauka armarria, armarri bat da baiara osorako, eta armarrian azaltzen da irudi bat, otxoa ardi bat jaten. Eta hori irudikatzen da, nola ez, otxo asko zeuden herri bat zela, eta ere horrekin erlazionatu dezakegu, nola batez ere lehen herria abeltzaintzaz eta basogintzaz bizi zen. Claro. Lanbide printzipalak horiek ziren, eta abeltzaintzaz esate dut, baina batez ere hartzaileak ziren. Bai, hori aldatzen joan da, orain turismoak presentzia handi hartu du, Iratin adibidez, egurrarena mantentzen da, baina turismorako dago bideratuta Irati asko, bai. Eta gero herria ere bai daude nekazaretxe pila bat. Otxagi, hau da? Kaxko hau da, edo Otxagi gehiago da? Bai, pixka, ideia bat egiteko Otxagi lau auzotan banatzen da, bale? Otxagin kaleen izenak ez dira existitzen. Kale bakarrak dauka izena, justo hori ikusten den kale estu hori da, eta auzoak Eliza horren arira banatu ziren. Eta hemen dugu parte hontan Iribarren auzoa, Elizatik berago dagoen auzoa delako, gero erdian Labaria auzoa da, eta Labaria izena dauka esaten zelako auzo hortan etxe askotan labeak zeudelako. Eta gero Labariatik gora da Irigoien, justo Iribarrenen kontrakoa, azkenean goiko partea, eta gero errepidetik ona Urrutia da, Elizatik urrutien dagoen auzoa delako. Auzorik handiena ere bai. Bai, handiena hori da. Puntatetik bestera. Erakutsiko diazu herria pixka gehiago, zeren hor esan diazue 3 auzo daudela. Janen gara, auzo hau, aiziarena, sozializazioarena ezagutu dugu. Guazen bestera. Bale, oso ondo. Ekarri nauzue herrira, baina ekarri nauzue eskerrak takoiekin enaitzen ibiltzen ni, Bai. Ze hemen? Hemen kaleak arrezkoak dira. Bai. Eta horrek badu arrazoi praktiko bat. Eta da, hemen hotza egiten du. Bai, hori badakigu. Neguan izotzea egoteko aukera asko daude eta lurrau errazagoa da ibiltzeko. Begira. Eta horregatik dira arrezkoak kaleak. Claro, orduan, barkatuko dizuet. Eta kare batean animalientzat ere errazagoa zen ibiltzeko, Noski, bai. Eta hau zen, karo... Bai, hau da kale bat zeharkatzen duena gutxi gora bera, herria punta batetik bestera, eta hau zen garai batean kale nagusia. Herria zeharkatzen zen hemendik. Bai. Hemendik idiak ere ez ziren pasatzen, Estua dira, Bai. Hau zen, bai. Hau zen kale nagusia. Etorri garen bide horretan ere, kale horietan, ikusten zuena zen, etxeak ez daudela bata bestearekin pegatuak, ez dira bata bestearen segidan batzutan, ikusten dira
Zuloak. Zuloak bezala, bai. Bai, horiek etxekarteak, hemen etxekarteak deitzen dira. Bai, Otsagabiko herria frantsesak etorri ziren eta garai batetan erre zuten herria. Etxe gutxi batzuk gelditu ziren erregabe, baina erre zuten herria eta horren ondoren herria eraikitzen hasi zirenean berriro pentsatu zuten etxeen artean tarte bat uztea, behintzat berriro erretzen baldin bazen eodena alakoa, behintzat arte hortan babesa eukitzeko, ez? Etxe bat bestetik babestu egoteko. Bai, bestela, orduan gertatuko zen denak hartuko zuela batean zu. Claro. Otsagabian gaude, Otsagabiko kontuak eta aipatu dizkidazue, baina Zaraitzu bailaran. Ezin dugu hori ahaztu bertan gaudela. Zaraitzuko euskara ezaguna. Bai. Mantentzen da? Hemen hitz egiten zen Zaraitzuera, 1904ean Zaraitzuko herri guztitan hitz egiten zen Zaraitzuera. Baina gero, azkenean urteetan zehar, 1935ean ja hasi zen galtzen beheko herri batzutan, herri txiki batzutan, eta 83ean ja, 1983ean Zaraitzuera zekiten euskaldun gutxi batzuk gelditzen ziren baiaran. Beraien testigantzak eta badaude grabatuta, oso politak dira, baina urte hortan ja esan daiteke, galdutzat eman daitekeia Zaraitzuera, baina bai ere, pixkat honekin lotuta, esan beharra dago urte horietan ja, bazegola euskara berreskuratzeko mugimendua herrian bazegola. Euskara galtzearen arrazoiak ez izkizu eta aipatu, baina batez ere frankismoa, baina Nafarroko herri askotan bezala, beldurra, ez? Nik beti aitari entzuten nion, ez? Nire gurasoek bazekiten euskara, nire aitona emonek, baina berei ez zietela inoiz hitz egiten beldurragatik. Hori leku askotan gertatu da. Gure etxean ere, nire aitaren aldetik ere, bai? Hori gertatzen zen. Ez zieten euskara erakutsi, nahiz eta beraie jakin. Beldurra, hemen ere euskara galtzaren arrazoi bat trasumantzia izan zen, almadieroak, eta gero garai hortan ere eskola erdera gutxean zela. Baina esan dizuen bezala, mugimendua bazegon gau eskola ditzen zioten alen, orain ekadena, lehen gau eskola ditzen zioten, eta helduek euskara ikasteko aukera zuten hor, baina euskara batua, hor sartu zen euskara batua, Zaraitzuera ezen erakusten, eta gero genuen ikastola. Eskola zegoena eredua, baina ikastola bat sortu zen, guraso talde batek bultzatuta, ikastola bat sortu zen, eta hor 5 urtera arte euskaraz ikasteko aukera genuen. Txikitan. Orduan, bai gau eskola horietan, helduen kasuan eta haur txiki horiek ere ikastola bat zegoelako, ez? Euskara berreskuratzeko ez Zaraitzuera, batua zen... Baina, eta gaur egun nola gaude? Urte pila batetan paraleloki egon dira eskolan A eredua eta D eredua, baina gaur egun esan dezakegu D eredua bakarri dagoela eskolan. Hemen bizi bazara, hemen aur batzetan baduzu, aurrak D ereduan ikasi behar du. Batua erabiltzen da, baina zorionez, badabil, Pirineo osoan badago mugimendu bat Bortuetako Euskalkien Foroa, eta hor badabiltza Euskalki desberdinen hitzak eta berreskuratu nahian. Orduan, badaude egitasmoak, LGBT main egitasmoa adibidez, hilabetero bidaltzen izkizute 10 hitz, erronkarieraz, aezkeraz, Zaraitzueraz, horrela ikasten dira, eta sartzen dira pixka bat hitzak. Esan beharrean eskerrik asko, esaten zu eskerrik anitz, edo esker mila, eta... Bueno, badira pausu batzuk, euskara berreskuratzetik, baina Zaraitzuera edo euskalkia behintzat ere pixka bat... Behintzat ezaguna hitzak eta entzuten dira hitzak, Bai, horren kalean entzuten dira batzukola, Masela, eskerrik anitz, olako... Gero badaude gauzatzu, hemen dago Xinxoan zerbitzua, taxi bat, eta da Xinxoan zerbitzua. Joan etorri, azkenean. Hemen esaten da, claro. Bueno, gauza poliki-poliki, bapatean galtzen denari ere, poliki-poliki berreskuratzen da. Gero aipatu beharra da ere, bere garaian egin zutela hiztegi bat, badago hiztegi bat Zaraitzorari buruzkoa, eta ikastaroren bat ere eman da, hemen Aitor Aranak eman zuen ikastaro bat, Zaraitzorari buruzkoa, eta jendea egon ginen, baina gero egunerokoa zaila da, hola hitzak sartu bai, baina hitz egitea, bueno, neskak plazer bat, Bai, berdin. Zuekin egonen itzateke egun osoa, gauza kontatzen, zuen gauzatxoak entzuten, plazer bat, eskerrik asko, Zuei, eskerrik asko. Jarraituko dugu, ala pabera orain? Bai, venga. Olatz eta izaskun eta olatz. Gustora entzun ditut zuen azalpenak. Ziur naiz beste gauza asko izanen dituzuela kontatzeko, baina hori beste batean izan beharko du.
itzaltzun egin baitut hitzordua Rakelekin. Rakel, Otsagin zure kotxean sartu eta norak karri gaituzu? Pues bueno, itzaltzura etorri gara, ondoko herrira. Zaraitzun jarraitzen dugu. Itzaltzu da, Zaraitzuko lehen herria, iparraldetik hasita, baina nala ere. Berak aginen genuke. Hori da, Zaraitzu hasten da Goian, Itzaltzu da lehenengo herria, eta gero ja jarraitzen dugu beruntza. Eta, bueno, pues hori, hemen gaude Zaraitzuko buruan, esan dezakegu gaudela, eta Zaraitzuk bailara bat da, badago osatuta 14 herri eta jaurerri bat, badauka, baita ere, Ripaldako jaurerria. Eta jaurerria, zer da jaurerri bat? Senyorio, gazteleraz. Bale, jaurerria da euskeraz, bai. Eta bilatu behar izan dut nik, Bai. Senyorio Ripalda hemen ezagutzen da. Eta lehen, 14. mendean, zeuden beste bi herri gehiago. Zaraitzun. Hasiko Itzaltzu, lehenengo herria da iparraldetik, hegoaldetik, azkeneko herria edo lehenengo herria hegoaldetik izango zen Euskartze. Eta Euskartze parean, zeuden baita ene Kanales edo Garrales eta Naskari baita ere deitzen zirenak. Baina noiek ja 14. mendean geratu ziren utxik, pesteagatik esaten zuten. Izurrite bat egon zen. Bai, eta hortik geroztik, ja ez da zer geratzen edo oso gauza gutxi geratzen da. Hemen Baiarako jendeak, bai igual euskartzekoek eta hola badaukaten nozio gehiago bi herri horiek existitu zirela, baina ez da asko hitz egiten ez da ere. Eta azkenean ez direnez gauza handiri geratzen, esan dezakegu, orain gaur egun Zaraitzua dira 14 herri eta jaurerri bat. Eta 14 herri horietan, Otsagi ez da hiriburua. Ez da hiriburua. Bai, horrela, Otsagi ez da hiriburua. Otsagabia da, igual orain izan daiteke herririk handiena, baina, Ezkarozekin oso alderatuta, Baina hiriburu administratiboa bada Ezkaroze. Eta hor dago Baiarako junta. Leheno, bazen kapital administratiboa ditzen dena, edo hiriburu administratiboa bazen Ibiltzieta. Dela oso herri txikitxo bat gaur egun. Baina, bai egia da, badagoela Baiararen erdian. Orduan oso ongi zetorren, jendea hor, bai goiko aldekoak eta bai beko aldekoak hor elkartu ahal izateko. Gero hori joan zen aldatzen eta Ezkarozera aldatu zen, eta gaur egun da Ezkaroze. Baina Zaraitzun, nik entzuna daukat, hemen historiak eta kondairak eta badaudela, ezkutuan hor badituzego, ezkutuan ez. Ezkutuan eta ez ezkutuan. Azkenean bai, hemen beste leku guztietan bezala edo gehienetan bezala, historioak edo kondairak daude, batzuk igual pixka bat gehiago pertsonai mitologikoetan, oinarritutak, edo Euskal Herrian hauetako asko ditugu, Basa Jaun eta, hemen ere Basa Jaun gure irati zaintzen du, Basandererekin betera. Eta gero badaude beste batzuk, historioan gehiago oinarritutak daudenak, eta adibidez, horren adibide bat da Gartxoten historioa. Itzaltzura batez ere ekarri zaituzet, baita ere Gartxoten historioa kontatzeko. Kontatu beharko diguzu? Venga, eta bukararaino kontatuko dizuetan. Zer ba? Ikusiko ze, ogontzeko asmatu behar dutzu pixka bat. Gartxot, egia da, guk asko maite dugun historia dela, Zaraitzun eta Euskal Herri osoan baita ere nik uste ezaguna egin dela Gartxoten historia. Eta, Gartxot, bazen hemen Itzaltzuko bardo bat, bardoak ziren herriz herri joaten zirenak bizka da besten, eta, alaitzen ez, gaur egungo musika etzegoenez, beraiek joaten ziren horra besten, eta baita ere egiten zituen bidaiari lanak, eramaten zuen jendea horreagaraino, edo horreagatik, baita ere horreagako fraile entzako egiten zuen lan, gidari lanak egiten zituen mendian. Azkenean errepidak ez zeudenez, bideak oso ongi ezagutu behar ziren, eta orduan Gartxotek lan horiek egiten zituen baita ere. Orduan, bere lan eginetan, egun batean tokatu zitzaion abade bati eramatea, abade bat eramatea horreagaraino. Ez abadea bakarrik, baizik eta abadea eta bere esekitoa, ez? Bakarrik etzan joanen hori. Hori da. Hori gaten ziren otro lagundutak. Hori, tokatu zitzaien eta jaten ziren Gartxot eta Mikelot, bere semea, hori da. Orduan, Gartxot eta Mikelot lagundu zituzten, horreagaraino, oso guraldi txarra zegoen, eta azkenean iritsi ziren horreagara, eta horreagan denok afaldu, eta Baskal ostean, Gartxot eta Mikelotek abestu zuten, beraientzako. Karo, bardoak ziren, euskeraz abesten zuten, eta euskerazko abestiak abestu zuten, eta fraileak oso liruratutak geratu ziren nola abesten zuen Mikelot.
Mikelotek. Oso ongi hobesten amentzuelako. Da orduan esan zioten Gartxoti, bueno, pues zu bueltatuko zara Itzaltzura, baina Mikelot gurekin geratuko da. Eta gurekin geratuko da, eta ez euskeraz abesteko gainera, baizik eta latinez abestu beharko du. Gu nahi dugu, ahots hau izatea Orreagan eta bestea latinez. Orduan, karo, Gartxoti ez zioten aukera asko utzi. Mikelotan utzi behar, berari diru poltsatxo bat eman zioten, eta Itzaltzura buelta. Orduan, Gartxotek Itzaltzura bueltatu zen, ardi batzuk erosi zituen, eta hemen geratu zen, baina karo beti pentsak, en plan da, Mikelot, hori da, Mikelotan utzi dut, gainera nola gongo da, ez dakite zerrez, gainera ez diote euskeraz hitz egitea, latineraz egin behar du, tal, hor bueltaka eta mila buelta ez. Eta orduan, egun batean hartze ditu lagunak eta esaten dira mesedez. Lagunduko idazue Mikelot berreskuratzera, goazen Orreagara eta aterako gogo handik. Eta lagunak baietz. Orduan da, pentsatu zuten, tal, eta Orreagara joan ziren. Orreagara joan, eta Mikelot atera, eta Itzaltzura bueltatu. Ona bueltatu zirenean, Gartxotek zin egin zion Mikeloti, etziola utziko, inoiz berriro bueltatzen Orreagara. Mikelotek gainera kontatzen zion oso gaizki pasatzen ari zuela, hori ezin zuela euskeraz hitz egin, ez da abestu, bakarrik latineraz, ez dakize, orduan, oso gaizki pasa omen zuen, eta Gartxotek esan zion, lasai egon, porque inoiz gehiago zara bueltatuko. Eta horrela hasi ziren, mendian, basoan bizi ziren, hartaldearekin eta bar, eta laguntzarekin. Klaro, hori azkenean gauzak behar zituzten, edo abisatzen ziren, berre hemendik pasa edo ez pasa, edo kontuz norbaitek ez ikusteko, eta hola. Eta horrela denbora pasa zuten, baina, karo, ara ja denbora pasatuta, lagun batek esan zen, eske begira, eskontzen naiz, herrian eskontzen naiz, eta gustatuko litzaidak ezue jistea eta bestea nire eskontzan. Eta, pentsatuta, ikusita denbora bat pasatzen zela, eta zakize, eta ez zerretzela gertatu, jeitsi ziren herrira. Eta handi gerozi, jeitsi ziren, ongi egon ziren, eta orduan, konfidantza hartzen joan ziren. Eta olako urri batean, Itzaltzun ospatzen zen urriko azoka, eta orduan jeitsi ziren, eta ben Itzaltzun zeuden dela, fraileak agertu ziren. Orduan, zontuntzan. Eta? Zakit horretziko dudan edo, ez? Horrela zen hau zutzi, Rakel? Badakigu ze gertatu zen? Badakigu ze gertatu zen. Orduan, fraileak Mikelot hartu zuten, berriro ere. Hartu zuten, joan behar ziren hartzera. Hor imaginatu hemen Itzaltzu mundu guztia azokan eta zakize, eta orduan fraileak etortzen ziren, Gartxotek hartu zuen Mikelot, etortzen ziren fraileak Gartxot hartzera, eta Gartxotek esan zuen, ez zaituzte eramango. Eta zin egin dizut etzarela joango, eta etzara joango beraiekin. Da orduan Mikelot hil zuen. Fraileekin ez zidateko. Igual etzen ian kontatu behar dukara. Claro, eske. Aitak semea hil zuen, eraman ez ezaten. Bai, gogorra. Hori da, Itzaltzun gordetzen den kondaira, zenbat gauza dauden kontatzeko Zaraitzu. Asko. Zenbat gauza. Hala ere, nahi bali baduzu, begira, hemen orain dela urte batzuk, Ezkarotzeko gizon batek baita ere bildu zituen guzti hauek, eta berri batzuk liburu batetan baita ere, baiarara etortzen bali mazarete, galdetu eta... Bada orduan, baiarako kondaira guztia gordetzen dituen liburu bat. Bai, badago. Jasotzen dituena, bai. Hori da. Rakel. Askotan horrelako kondairak entzuten jugu heldua den jendearen ondoan, eta ze plazerra jende gazteak ere horrelako kondairak jasotzea eta eukitzea hor bere buruan. Bai, azkenean badira gure historia, ez? Jakin behar ditugula. Bai. Lan asko egiten ari da, eta hemendik eskolatik baita ere lan asko egiten ari dute, eta horriek berbizeko, eta, bizirik mantentzeko. Claro, gu gara, ezta? Hori da, gu gara. Eskerrik asko, Rakel. Bale, zuei nahi duzenean, bakitzen dut gaur. Placer bat. Eskerrik asko. Erabat unkituta utzi nau Gartxoten kondairak. Zer egiteko gai garen gurea babesteagatik. Tira, Otsagira itzuliko gara berriz ere, baina oraingo honetan 100 urte atzera eginen dugu. Sergio, ni zurekin elkartu naiz, gehien bat, Oripean egunaren inguruan hitz egiteko. Bertan ospatzen duzuen egun bat da, jai bat da, baina zer da Oripean? Guretzat da amets bat bezalakoa. Bai,
Da, sartzea, hasten da ostiral arratsaldean eta ja egiten da kelarre moduko zerbait, ohartarazteko ohitura aldatzen ari direla, natura gero eta okerrago tratatzen ari garela, eta horren bidez behartzen gaituzte egitera urte, orain ja dira gehiago. 1900 ikusteko nola bizi zen, zer respetoa zuten naturarekin, eta hori orduan da, momentu batetik bestera aldatzea egitea eta ikustea hori. Eta guretzat da beti etxean ikusitako tresna batzuk, beti entzun dugu garbitzaileak errekan arropa garbitzen, edozein gauza eta da egun horretan Orduan, hasten zarete hausnarketa prozesu batekin esan dezagun, ez? Jendea jartzen duzue martxan, hausnartzera gonbidatzen duzue, zer egiten ari garen edo nola bizi garen gaur egun, eta hori egiteko atzera egiten duzue. 1900 urtera itzuli? Eske hortzen gara, orain ditugula gauza pilo bat, eta ez ditugu baloratzen. Lehen ez zutela ezer, gai ziren edozein gauza egiteko, eta edozein gauza baloratzen zuten pilo bat. Eta gainera naturarekin errespetuz jokatzen, eta guk orain kotxea ez baldin badugu ez dugu ezer. Kentzen baldin badizkigute desakelako telefonak eta ez dugu ezer. Biluzik sentitzen gara. Eta lehen ez zuten alako gauzak eta dena egiten zuten. Eta dena zuten, zoriontsuak ziren. Eta gaur ezin zoriontasuna hori bilatu, ezta? Bai, hala da. Aurrei esaten dioguna. Eske guk dugu denetarik eta kesaka. Lehen ez zuten ezer edo zer ez dutenak ez dira kesatzen. Eta zer da ikusten aldena? Zer ikusi dezakegu? Otsagin nola bizi ziren orduan? Badago ibilaldi bat markatuta eta ikuste dezakegun lehendabiziko gauza da txerrilketa. Horre odolkiak eta gauzak denak nola zatitzen den txerria, eta hori da lehendabizikoa. Gero animaliak ere kaletik daude, gero bainetak nola egiten ziren, Otsagabian bainetak babarrun berdeak. Lekak, bai. Han, Otsagabian kontserbatzeko egiten zena, gainera uste genuen zerbait normala zela, eta etortzen den jendea ez dute ezagutzen. Eta lekak, babarrun berdeak sartzen dira, egosten dira pizkat, justo azten denan kentzen da, eta gero lehortzen dira. Aiba. Nik ere ez dut sekula entzun hori. Hori gero berriz egiteko uretan sartu behar dituzu eta gero egosi. Eta nola, sartzen dituzu denak, baina nola sartzen dituzu? Puntak ekentzen dira eta gero lotzen dira da ari batekin, punta batetik. Piperrak zintzilikatzen ditugune antzeko sistema hortan? Bi puntak. Zintzekatu behar dira. Ni hori txikitan nintzenean, askotan, etxean gehienetan urtero, ikusten genuen sukaldetan hor zintzilik, lehortu arte. Gero ja, lehortuak daudenean, zintzilikatzen duzu piperrak bezala. Eta arropa janzkera ere bai saiatzen zarete atzera egiten, ez? Eta hori nondik lortu duzue? Jendeak bazuen hor gordea edo egin duzue pentsatuz? Orain dela, ez dakizen bat urte batzuk, hango aldizkari batek, Mendizut aldizkariak, egin zuten hori ikerketa bat lortzeko aitzinako argazkiak. Eta hori oso lagungarria izan zen, ikusteko nola janzten ziren, eta batzuetan ez zuten ezer, orduan arropa zen nahiko arrunta. Orduan bai gero dagoela festako arropa hori berezia dela, eta hori bai gordeta dagoela, eta baten bat erabiltzen du. Baina, orokorrean hortik eta, gero badago hor Jone dagoela honetan oso implikatuta. Hango historia daki goitik bera, beti dago ikasten eta berak horrekin eta beste gauza batzuekin atera zuen. Eta gero, ikusten dituzu aintzinako argazkiak eta ikusten duzu antzeko parezio jazten zirela. Eta noiz izaten da, gutxi gora bera, hau abuztu aldera? Abuztuaren azkeneko larun bata, batez ere festa erraldoia da larun bata, baina ezten da... Ostiralean akelarre hori, esan duzuna. Ostirala larun bata, bi egun hartzen dituen jaia orduan. Eta igandea dena biltzeko. Karo, beharko duzu ere, bai. Hemen jende pila bat behar duzu. Ez egun horretan bakarri baizik, eta hori martxan jartzeko antolakuntza talde potente bat egonen da. Badugu komisio bat eta horretan, ez dakitzen bat gauden, baina 15 pertsonen guru ziur. Orduan datorren urtean etorri beharko dugu. Horipean jaia ezagutzen. 2023, abuztuko azken asteburuan. Hori da. Bertan gaude. Hala da. Bai? Gonbidatuak ezaudete. Eskerrik asko, Sergio. Hau hotza gaur pasa duguna ama maitea, eta hala ere zenbat bisitari ikusi ditugun. Ez da harritzekoa,
ederra da herria edozein lekutatik ikusita ere. Por zierto, oso onak ezkarotzen egiten diren txaltxigorriak. Beste bat arte Otsagi. Ordaintzen den Lurminak eragindako zina Lurrikararen mugikortasunean ere